Entzutela? Bai. Hasiko gara esperientziekin, deme adelan esan duen moduan, enden eskutzako batu dira. Zago dira? Altuago, esaten dute. Altuago, orain, hobeto? Bueno, ba, azteko, dauzkago, amara berri gaztetzekoa, anostipik eta bizitzikiko, Amando Pabia eta Susana Fernandez. Bueno, kaixo, egunon. Bueno, igual hasiko gera zuzenean, ja, aurkezpena egina. Igual lehenengo gozan, nik esango nuke, berarekin nola hitz egiten, gu on, garela oinarrizko maisuak esan nahi dut. Osea, gure lanean bera ingeleseko andereñoan edabiletan nabil, berez euskerako irakaslea baino. Edabiletan nabil, orduan ez gara inongo adituak honetan, eta ez gaude bat ere oituta. Orduan ez eskertzen, niz begu, gaitzik egiten badugu edo honuz, bueno, urlantuko duzu. Bale, hona etortzeko, ba, eguneroko klaseak betzi ditugu, eta hemen gaude erakusteko edo zuei pixkat aurkezteko egunero ikasleekin egiten duguna. Bale? Bueno, ba, hau esan da, igual lehenengo gauza, aurkeztuko dizuegu pixkat gu gaude Donostin bertan, baino Donostian bezala amara berri sistema bila batzuk jantzun duzu ez zerbait, amara berri sistema badago eskolen sare bat, 18 eskola gaude Euskal Herri osoan, eta bueno, hemen pixkat dituzue izenak kokatzeko pixkat ze eskolak eramaten dituzte sistema bera. Horrein aurkeztuko deguna, zehaz mehaz, edabidei buruz, eskola hoetan ere eramaten da berdin-berdina, baino eskola guztiak ez gara berdina, bera oso eskola hundia, 1100 ikasle ditugu, orduan eskola txikiago baldin bada, noski, beste erabatean eraman behar da. Eta honekin batera esan behar dut, gu biok ere gaudela Donostin bertan. Zuzendaritza berdina da, eskola bat, gubera hemen Donostialdean ikusten duzuen Arriberri, Maria Reina eta Amara Berri. Gubera Amara Berri. Amara Berri sistema hortxe sortu zen, eta berez Susanak lan egiten du edifizio batean eta nik bestean. Orduan, horren erakutsiko dizkizuegu irudiak eta hola, gehienak izango dira nik Ferrerias deitzen den eskola batean, orduan horroak. Baina Susana beste edifizio batean naiz eta eskola bera izan, bale? 1100 ikasle bera eta orduan ez daukago edifizio bakarra, bi eskola. Eta bietan, edabideak berdin-berdina daude. Orduan, horren, hasiko gara pixkat ikusten edabideak zer diren. Baina abian, hortan hasi baino lehen, lau pintzela da jakiteko Amara Berri sistema zer dan lau ezaugarri. Eta hau esan da gero jasartzen geha edabide guruz. Igual abian, esan behar dugun lehenengo gauza da, dana txokoetan egiten dala. Talteka, batzutan proiektua, bakarkako proiektua da, baina beti proiektuetan. Ematen diren materia guztiak beti proiektuetan. Horrek esan nahi du, liburu testurik ez dagoela, eta oinarria hor du, liburu tegian dagoela. Hortikan ikasle, hortikan abiatzen da, proiektu, ikasleek proiektuen bidez, ikasteko eta kurrikulum guztia emateko. Bale? Ikasleek lan egiten dute departamentuetan. Orduan, ikasleak orduan hor, atatzen dute departamentua, haiek ez daukate bere gela, baizik eta juten dira, gelaztara dago matematika departamentua, gizarte departamentua, eta haiek juten dira. Eta zikloetan, harin nasketa dago. Orduan, bai, iru zikloetan, lehenko zikloan, lehenko eta bigarren maiakoak elkarrekin lan egiten dute. Eta hori oso aberatsa da, ze beti daude haundiak laguntzen dutela, beste. Eta hori edabideetan gehien bat, gena guztietan, baina edabideetan ikusiko duzu ez garrantzitsua den hori aurrera eramateko. Elkartuta eta nahastuta egotea eta nahastuta lan egitea. Bale? Eta bakatzeko beste ezaugarri garrantzitsu bat dela, lan guztiek esan dugu, liburutegian daukatela oinarria, lan egiten da, baina gero lan guztiek daukate benetazko zertarako bat. Irtera bat, kanpora. Zeo zer, edozin lan egiten badute, beti arrazoi batekin izan behar da. Inoiz ez da notagatik, edo irakasleak bidaltzen duela, edo egin behar dutelako. Hortan, gehien bat, tronkatzen dira erabideak. Bale.
edabidei buruz hitz egiten dugunean, telebista, prentsa, irratia, txiki hueva. Gero, pixkanaka ikusiko ditugu, baina esan dudan bezala, ikasle batek pentsazazue, igual hizkuntza dela, olerki bat idatzi duela. Olerki horrekin joan daiteke prentsara eta horrema argitaratzeko egunekero argitaratzen dugun prentsa. Edo, igual, nahiago du irratira joan, eta hori irratia irakurtzen du bere olerkia. Baina indiztien idatzi duen olerki hori, ja, olerki horrek hartzen du bere garantz, zenbia berez, zerbait erako da. Ba, hori bezala, gauza guztiekin, badaude batzuk, adibidez, itzaldiak edo berez itzaldi bat prestatzen baden utziei buruz, gela ematen den itzaldia, badut nire bekelako lagunek entzuten dute, eta hortan dauka jeretera, esan nahi beti irtera guztiak ez daudela edabiretan. Baina bai asko, pentsatzen hauen bidez, egiten dituzten antzerkiak, esperimentuak, laborategian, beste gauza, honen bidez, daurkute bere irtera naturala. Bale? Bueno, berez, edabidekin, eta ja zentratzen naiz erabat, edabidetako gelan, hau da departamentu bat bezala, nahi gero jarriko dizuet bideotxo bat ikusteko zer inguru zer lan departamentu berezi hau edabidetako departamentua, baina, bueno, elburuan gehien bat orduan bi dira, alde batetik esan dudana. Eskolan egiten diren lane, zentzua ematea. Orduan oso dut dago, eskola osoan egiten diren lan guztiekin. Gubea hor zerbitzu bat beste lortzeko ekele departamentuetan egiten diren lan guzti benetan ikasleak motivatuta lan egiteko. Zein ja, ben motivazio badago lan hori egiteko. Nik eskulan bat egiten baret, badakit gero edabidetan argazkia egingo idatela eta hori interneten egongo da, nire eskulana edo nire taldean egin dugun antzerkia. Baina horren atzean, badago beste helburu nagusi bat guretzako ikaten munduan sakontzea jarri detor, eta honekin, pentsatzen ikasten dutela, eskaneatzen argazki kameren funtzionamendua, argazki makina edo bideokamera, edo ordenagailuetan ibiltzen, eskola osoan, noski, badaude ordenagailuak, departamentu guztietan, baina eskola osoan lan egiten da PC-ekin, eta hemen edabidetan ikusiko duzuen makintosekin lan egiten dugula, orduan honekin ere, hortaz aparte, ikasten dute beste sistema bat. Apple edo makintos sistema. Baren, eta bueno, hortan edizioa, maketazioa, enfin, pixkanaka ikusten dugunean ikusiko duzuen zenbat edukin eta zenbat gauza teknologikoki ikasten dute. Bale, orduan guretzako edabideak nolabait eskusa bada, funduan guzti hori ikasteko, baina inoiz ez dugu irakasten hortan. Haiek ikasten dute lan egiten. Markatu. Eguneroko lanean ikasten dute. Bale, uste eta hori importantea da. Bueno, edabideak daude irekita, gaur ezik, menagorako, baina irekita daude egun guztiak. Osteko bostegunak, astelenetik ostiralera, eta ordu guztietan. Bale, orduan, edozin momentu, edozin ikasle joan daiteke. Aurre eskolarretik, seigarren mailara, eskolan dituguna dinen. Orduan, edozin momentu, ikasle batek, edo talde batek, lan bat egiten dutenean badakite, hor daukate aur irekita dauzkatela edabideak. Bale, aurrera, bere lana, arena mateko, ziurtasun hori daukate. Eta guk, lan hori pentsatuta daukagu zerbitzu bat bezala. Zergaitik zerbitzua. Kontutan eduki, hor edabidetan daukagu ikasle batzuk liberatuta, gero ikusiko dugu zer dan liberazio hori, itzeingo dugu antolamenduari buruz, baino edabidetan 14 ikasle egunero daude lan egiten teknikariak bezala. Batzuk ari dira eskolaguko eborria egiten, beste batzuk kameralariak dira, beste batzuk irratiko teknikariak, beste batzuk ari dira bideoak editatzen, beste batzuk kazetari lan egiten eskolako prentsa, baina dendena konturatzen bazarete daude hor beste zerbitzu bat emateko. Hor daude, bi egunetan usten dute egelako lanan,
Eta biegunetan daude bakar bakarrik hor. Lan egiten departamentu ezberdinetatik etortzen diren lanei ikaslei zerbitzu hori ematen. Vale? Orduan, hortan bi gauzetan ikasle guztiek parte hartzen dute. Bi gauzetan, teknikari bezala, zen naiz eta bakarrik 14 egon hau egunero ez ikasle ezberdinak dira teknikariak eta hortikan dendenak pasatzen dira, zailtasunak dituztenak edo oso abilak direnak dendenak pasatzen dira, baina baita ere dendenak joaten dira ara bere lanak aurkeztera, antzerkiak, hitzaldiak, esperimentuak, egiten ikasten dituzten lanak, bale? Orduan denak parte hartzen dute bi aldetan, nola baita, telebista hartzen badugu, esango genuke, denok kamara aurrean eta kamara atzean denok parte hartzen dute, bale? Bueno, Loaren argumentatu nahi dizu zeo zer? Bai. Well, I've been asked to talk in English. I don't know if you want or not, or if everybody can understand me. Okay. So I'll go on in English. Well, I'm here to talk about the English class blog because it's I thought 3 years. We started with him 3 years ago as a Escola Bipuntocero. It was a challenge for us, and we thought that if we made our English blog, it would be a very good opportunity to learn not only technology as itself. Technology will be able to learn English and any concept. So this was an attempt to do any more motivating activities. But it has, during these three years, it's become quite an important part of our English class, because all the work there goes to the media. We are, thanks to the media, we can do a lot of videos and a lot of things, and we can record, but all of those work is going to go into the blog. And the things that we cannot, like our cannot go to the media, we put them in the English blogs as PPT presentations or Google presentations or web quests or whatever they do in the class, because we use the Windows system. We don't use Ubuntu. I'm not sure about why, but we use Windows because we were able to do that in Windows. And we use bloggers, they blog, they don't do the work and we blog it, they blog it in the class, they try to do everything in English and blogging. But later on I'm going to show the blog, as you can see everything, the part, it's important to see the blog, to understand everything that we do there. Orduan, ditzen bat zaizue, igual aurrera jarraitu baino lehen proposatuko nizueke bisitatxo bat egitea edabide departamentura, gelara edo toki honetara. Ez da gela normal bat. Ikusiko duzuen bezala, lehen esan dut 14 ikasle lan egiten dute, 4 lan egiten dute prentsa egiten, justuen hemen lehenengo fotograma honetan ikusten direnak. Beste 4 ikusiko duzuen, ari dela baita ere ordenagailuan eskolako web orria egiten. Eta beste 4 daude 2 edizioa egiten, grabatzen dire gauzen edizioa, eta beste 2 kameralari bezala. Bale, 2 kameralariak. Orduan, 2 eta 2 lau, 12. Beste 2ak ari dira irratiko teknikariak. Eta hortan sartzen gera bigarren zikloan. Bigarren zikloak ere nolabait teknikari lan egiten dute irratian. Zergaitik irratian, bera, esan da, erabiden artean errexena da, jartzea musika, aurkezpenak, gero hitz egingo dugu. Baina, agian, sakontu baino lehen Davide bakoitzean, goazen ikustera bisita, 1 minutuko edo 2 minutuko bisita hau, zer dira Davideak. Zertan, nola da biroa, egia esan da hemen denok ari dira lanean, asko ez mugituago da, ez lan egiten ez dut horreizik eda. Hortan, ikasle pilo bat sartzen direlako momentu batean, bestean hau sartzera, bestea egitera, hemen ematen nahiko bideo lasaia da, baino,
Ordu bez nik ustera eta gero komentatzen dugu. Ikasle hauek ikasi behar dituzte programak, ikasle hauek, hau dan aurrera mateko, gainera esan dugu pasatzen direla, dendena, komunitate gainera, amara berri sisteman ezaugarrien gatik nik uste dut daukagula, ikasle gorrak edo zaitasunak dituzten ikasleak, nik uste dut no, beste eskoletan baino gehiago. Zenberek sistema laguntzen du, nahiko autonomoak dira, ez dago hainbeste esplikazio hori irakaslea guzti hori da, klase magistral horiek ez dira egiten, eta orduan, eta denun egiten dute hau. Orduan, guazen klabe batzuk ikusteko, aber hau nola lortzen dugu, gero ere sartuko gara eskolako gogo horrian, ikusiko dugu azkenekoa, eta ikusiko dugu hau aurrera doala, orduan nola da posible. Orduan klabe batzuk. Lehenengo gauza esango nuke bikoteka eta zikloka etortzen direla, hori ja ikusi dugu. Ordenagailu bakoitzean beti daude bi. Eta lan egiten dute, bosgarren eta seigarren maila elkarrekin edo hirugarren eta laugarren. Eta nik zerrendak orduan egiten ditudanean nol zeintzuk etorri behar dira, beti da bosgarren, osea, elkarrekin bosgarren eta seigarren. Bueno, talde batean baldin badira, 25 eta igual dira 15 edo 16 seigarrengoak, ba, momentu batean izango dira bi seigarrengo edo bi bosgarrengo. Eta hortan badakizu bi bosgarrengo baldin badira gehiago parte hartu behar duzu, zen horiek aurrek urtean zuten egin, bale?
baina bosgarren eta seigarren, edo hirugarren eta laugarren elkarrekin lan egitea, talde gehienetan gertatzen da bezala, horrek ematen dizu ziurtasuna, bietako batek aurrek urtean diagin zuela lan hori. Eta gutxi gora bera badakiela. Gainera guzti hauek txikitatik, eskola aurrean zeundenetik, daude ohituta edabideak ikusten, ezagutzen dute, bueno, gauza bada ezagutzea, ikustea, eta beste gauza programa ezagutzea, baina hortan, nola egiten dan lan, azteaz mehatz, seigarrengoak konturatzen zaete, izan daitekela nola bain horko irakaslea. Baina daude klabe gehiago hortarakoa. Bueno, eta hortan, esan duguna, bigarren zikloak darama aurrera irratia, eta hirugarren zikloak darama aurrera prentsa, telebista eta web horria. Honekin batera esan behar dut, zerbitzu hauek askoz orokorragoak dira. Kurtso hasieran egiten dira hauteskunde batzuk aukeratzeko, eta hortan, pues, baditugu material arduradunak, eta horiek zerbitzu bat egiten dute, osasun arduradunak, pues, fiskal birziklak eta horri buruz arduratzen dira. Eta zehaz mehatz, adibidez, bigarren zikloak irratia aurrera ematen duen bezala, baitare liburutegian egiten dute mailegua. Baitare eta sistema berdinean. Bi egunetan liberatuta daude, liburutegiko mailegua era aurrera emateko. Liburutegia badago irakasle bat liburu zaina dala, bere ardura da liburu, osea, mantentzea, baina mailegua egiteko bi ikasle daude hor ordenagailuan, eta gero aditzen dan programa berdin dio. Badukate programa bat, liburutegian erabiltzen dana, aurrera eramateko haiek egiten dute zerbitzu hori, bale? Orduan, esan dezakegu bigarren zikloak bi zerbitzu horiek eskola osorako egiten dutela, irratia eta liburutegia, eta hirugarren ziklokoek egiten dituzten zerbitzuak dira beste hiru hauek. Bueno, antolaketa honetan, ikasleak liberatzen ditugunean edo uzten dutenean pentsatzazuen, bueno, guk taldei deitzen diegu kolorengatik, bale? Orduan, talde gorriak da talde bat deitzen dala gorriak eta urdinak da beste talde bat. Orduan, imagina zaitezte hortikan hasieran, orgoian, imagina zaitezte, bueno, bai. Kontuz. Bueno, imagina zaitezte nimenzela amaia eta telebizan da. Kontutan enti, ni egoko nintzela liberatzea biegunetan, azte artean eta azte artean. Poli, biegunetan, ni egon amera. Hain egin egin eta bote, eta bat, zentuetan, gena, ez da bola, olako esplikazio hori eta horren ez da eta gana, txokotan denez, egituetan denez, errexako da nire zortea, egurtatzen nahi zena, horrek biegunetara, abaitzen dut ere gana. Orduan, baita ere berez, amantzat, eskolak duen sistema dagoentzen du hortan. Bi egunetan, baitu guen kate batzu, eta horretan, amala guen kate, eta horretan. Gela guztietan, egia esan da, horretik daude, ikate guztia. Horretan, guztatik hori bada, ikate guztia, ikate guztia, bakarrik izango ikustela, hogeita ere. Dena dena, erosin momentu, zer, berez, egiten badote gara, ikate guztia, ikate guztia, izango da zerbait bai itxe. Esan ere, hau da, bai. Bai. Ja. I'm sorry. Txain. Orban, ikaste guztian, amerikan esan dugu, eta lehenko gunean, eta hau, nire ikaste gunean, egu gero korean egin. Horrek esan dugu, ni, bolgaran nahiak horretan. Lehenko gunean, baina beretik dago dide, eta dide, segarren nahiko da, alba beretan, ikasi zuen, baina haute dide, haute gure gurean egurtzen egon da egin, ez eta deko bada, hau eskustu den gua bera, ordu, nire jolan da, inakasi dide, ikusten dugu. Telebizan hori ikasi behar da, nola funtzionatzen dira, kamarak, nola kalatu, entzien,
fizikoi, baina bere bizioa egin gara, eta bizioa ingubi ez dain programa erresuan. Baina nik horretak, ni amaian, dakar, lasaitasuna, nirekin dagoena, pixka bat, jaikazio. Eta nahiz eta, eta ez da beste, nire deniko handia bat, baina, eta hori da zilea betalia, besteak atea apuntatzen da, nik hori da zilea arte, gazteko, baina baita ere, urrenko emonena, irakazera izan horretzenako. Lore, izten danean, nire zilea da zilea arte, nik irakazera arte. Horren, handa bat egiten, horren funtionatzea, oza, bierdun jarraian, kasde ezberdinekin, katean, eta baita ere, adien nasketarekin, horrek, irakazera nintzen, baterik, lasaitasuna, ni ez nahiz egunero, ni ez diak ez egin jakatsi behar, hain egitzen da, guten bat zaretzea, gozteko behar ditan, ez gara, esan dut duela dut, ne? Ez nori esuten dira bere horretan ditan, eta jarri duen behar nire. Zerraik, hain barrak ez ere gira dute. Hale, orduan, estruktura berez, antorak eta berez, oso, oso, oso garrantzitsua da. Eta gaina, ez bakarrik, hain ikasen antorak eta bezik, espazioen antorak eta horrek eta bezio hori dira, guten bat zuen dira, ikusten hori, ikasten bat, ikusten dara pixkat, antorak eta horrek, ikasen antorak eta horrek, eta nire ikusten dut. Naiz eta, antorak nire hori, ikasten, bat, bueno. Bueno, eta maiztasuna, hau hori importantea da. Konturatzen bazkarete, nintzen amaia uste dut kategorikoa. Eta hemen daukagu urria, untxe gora bera kalte bat pasatzen da hilabete eta erdi batean edo pasatzen dira tendena. Orduan, ni urrian hasi ba naiz pentsa egiten, gero azar ban abenduan untxe gora bera hortikan, eta kutu zait telebizta egitea. Urretzen dira, takoa dora ez da. Gero, pasako nahi jagurtarria, notxaiak, kurtsu erdian gaudela, egingo dut, abukatuko dut txikiko da. Baina eske gero, momentu horretan gaude horrek gaude maiatzen, otxaiak martxoan berriro azten naiz. Eta berriro azten naiz, eta berriro tokatzen zain prentxan. Egin gero egingo dut berriro telebistan, eta berriro egingo dut txikiko da. Prentxazaz, kurtsuan zehar, edabide guzt pakoitza bi aldiz egiten. Egon daiz liberatuta, pues, bi bider, bider zei, amabi egun, egun daiz edabidetan. Ziklo biet bezala, hogeita lau egun. Orduko buru desente da, ondu ikasteko programa guztiak, eta zuntatzeko gure ikasterak seigarren maiatik ateratzen direnean, ondo konturatzen dutela alde teknologikoa. Ondo babakitela grabatzen, kamerarekin, argazkiak ateratzen, ondo moldatzen direla editatzen bideo bat, ondo moldatzen direla maketatzen egunkaria, jaioak dira. Zergaitik, urtero, urte bakoitzan, hogeita lau egun, bidersei, zentei den bost, etxe da zuen zenbat ordu, gutxi gora bera, orduak dira, musika dakate astean behin. Ba, gutxi gora bera hori bezalako da. Musika baino behin. Osa, gertatzen da, guk ez daukagula planteatuta, astean behin informatika klasea, ez. Daukate, hilabetean behin edo hilabete terdian behin, edabidetan liberatuta egon egun jarraldo. Bale? Zer. Ari naz konturatzen? Orduan. Oh my god. Oh my god. Hasi gara berandu. Oh my blog. Oh my blog. Bueno, ba, orduan, prentsa, ikusiko ditugu pixkat orokorrean, eta dandana interneten dagoenez erakutsiko dizuegu. Bai eskolako txiki weba, eta bai, eskolako web horria, eta bai bloga, zuek interesa baldin baduzu ez zer egiten dute eta zer ez dute egiten, hortan jarraitu dezakezu, zen egunero ikusten dugu, jartzen dugu. Prentsa, ez dago bakarrik interneten, baita ere paperean imprimatzen dugu, eta gero, hau kolorez eta hola, arestia denez, bakar-bakarrik egiten dugu jartzeko bat liburutegian, beste bat eskolako sarreran, egiten dutenek, orduan, 8 kopia egiten ditugu horrela. Baino, ikaslek irakurtzen dute eta aramaten dute etxera, berdin-berdina, baino, hola, txikiago eta txuri beltzera. Hau bai banatzen dala eta irakurtzen dute, eramaten dute etxera.
dena dela, eta ja sartzen gea eskolako web horrian ikuste dut hau dala, agian interesgarriena ikustea. Sartzen bagea eskolako... astean behin. Hau zen, bestela, bai, kopia gehiagia izango zen, orduan, astean behin eramaten dute, eta bakarrik bigarren zikloek, hori ere esan behar da. Osea, banaketa bigarren zikloan bakarrik egiten da. Lehenengo zikloak irakurtzen dugu taldeka eta irakaslearekin eta hola. Osea, irakurtzen da modu ezberdinetan, baino etxera eraman taula banaketa egiten da bakarrik bigarren zikloak, bale? Bueno, ikusten baduzuen, jarriko dut hasieratik eskolako web horria, dena da, vale, ikusten duzue, eskolako web horrian hasieran edabideek hor daukatela nahiko garrantzia handia, erdi-erdian daude. Bukaeran dago English blog, orain txezu sanak izango dugu hori buruz, baino baita ere daukagu aukera ikasleen txoko honetan juteko edabide bakoitzera. Egunkariak aurkituko dituzue den-denak PDF moduan, irratian sartzen bagera, dena internet nahiko mantxo doa, eta denborari gabe gabiltzan ez, pues esaten dizue dana, zen ematen dioti irratiari, bueno, jarri da. Irratia jartzen badegu, ba ikusiko dugu, igual, bi hauek Morlanseko bere eskoletako lanak dira, Dolphin adibidez nire amara berriko ferreriaseko lana, eta ematen badiogu entzuteko, entzungo genuke irratian egin duena. Irratia zuzenean emititzen da ere. Irratia entzuten da 107.2 frekuentzian, alde batetikan, eta baita ere hemen zintzilikatzen dira. Lan guzti hau da, hau egunero zintzilikatzen da. Hau da txiki weba deitzen deguna. Ikusten duzu hemen lan asko daudela. Lehenengo abeti izaten da ongietorria. Hauek dira, egun hortan liberatuta egon diren bi ikasleak, Alberto eta Inigo, egin duten lehenengo lana izan da, beraien beraien aurkezpena jakiteko zeintzuk egiten dute. Eta besteak dira, adibidez, ABT irudi hori da, bideo bat, egun hortan lehenengo zikloko ikasle batzuk joan dira, egin dute bere bideoa, bere aurkezpena jaso honetan, irudi geometrikoak aurkeztu dituzte, eta hauek egin dutena izan da. Telebistakoek editatu dutenean, haiek txertatu dute. Bale? Orduan, hau izango zen, egun bateko, bueno, bi eguneko lan, zen zan dugu bi egunetan egon dira web horri hau egiten, baina bi taldetan daudenez, egunero zintzilikatzen dugu olako web horri bat, non daude irratiko lanak, telebistan editatu diren lanak, eta beste lan guztiak, bale? Honekin ez naiz gehiago liatuko, eta bai gonbidatzen zaituztet, nahi baldin baduzue eskolako web horrian sartu, eta ikusi, egun batean, edo web horrietan egiten diren lan guztiak, bale? amaraberri.org, eta web horri honetan, nahi baldin baduzu, English bloga, well, I'm not going to tell about the aims of the English blog because I told a little bit before. I want you to show the blog because I think it's the most interesting thing. So I'm going to. Okay. Well, we've got the English blog is thought for only for the third cycle students at the very beginning. But we've got now, we are doing another blog for the second ones. But it's not, the second cycle blog is just for them to play games or to do some very, very easy activities. But in the third cycle, it's part of the class. So they come into the class and they know that they are going to, all the work that they are going to do is going to be blogged. And here there is this is our blog. This is the general blog. This is the blog that the teachers, where the teachers proposes activities, where the teacher posts news or celebrations or something that they want to the students to know, or some activities, different activities. For example, we've got here that we found a page where they can do comments online. So maybe they are interested in some of the workshops we have. We have four workshops
related to the four skills in English. So maybe they can make a, instead of writing a story, they can use their blog and write a story with a comic online. Other things that we do is we are doing science as well in English. So we, this is an example of a Google presentation they have to do in their web quest. So here is that is the central part of the blog. Here at the very at the beginning of the blog, we've got some pages where we put grammar or dictionaries or practice, or they are different. You can see, so this is a link to a site where we are in construction now, and we, if we are learning something in English, we put some examples for them to play in the class, to practice in the class, or at home, because blog, you can see whatever you want. Another, again, I think it's one of these ones. Put it off. Well, this is would be the grammar part. There are different activities that are quite interesting for them, because it's not just make worksheets and worksheets, but we've got some other things. Some other things that 0 minutes. I'm sorry. Well, here, if you want, our page is called Our English Workshops. We've got dictionaries, practice. We all the things that they put in the web, in the Cheeky Web. Our videos, just the English videos, are there. And every class, can you see blues, greens, oranges? Because we call them the classes. We call them in colors. They've got their own blog, so where they can blog any, for example, this is a Google presentation about Instagram, who invented Instagram and so on. This is, for example, a book, a story written by Andrea. We can see it now. And we've got biographies, all things. We can use science, reports. They make reports. For example, this is a story we are going to, we can see it. That is because the wifi is not very fast. Well, sorry. Here. This is the story. We put them, she wrote it in a paper, but we put it like a calameo, yes? Mm-hmm. So, well, you can see, because we haven't got any time, because we started a little bit late. What is it? Escape. Well, and you can find comics, brochures about European cities. So you can see we try to learn technology, different parts of the technology, web quests, Google presentations, PowerPoints, smartboard games. We try to use several different type of things, but in a way to learn English and to learn science in this part. So if you are interested, just click. Just you have to type Our English Workshops in Google, and, or click in the Amaraberri web. Thank you very much. No time. Así que, mira, es que...